Ahotsa.info. Etxeratak bere 14. nazio batzarra burutu dugu gaurkoan. Berriz ere, hemen bildu gera, senide ezberdinak, lagun ezberdinak, aire ezberdinak. Guztiak, goxo-goxo, guztiak elkartasunez. Eskotan esan dugu, zer bera? Gu, euskal preso eta ieslarien, ieslari politikoen senide eta lagunak gera. Horrek batzen gaitu. Eta zer da gure lana? Gure lan oso argia da, baita berriz, gure senide presoen, eskubideen urraketen testigantza ematen dugu. Aratetanat joaten gera testigantza hori ematen. Ondorioz, gure eskubideak urratzen dira, eta horren berri ere bai horren salaketa egiten dugu. Dispertsarekin, eren egun bukatu behar zela, baita berriz, esan eta exigitu nahian gabiltza. Eta gure sufrimenduaren aitortza egin dadin erreklamatzen dugu. Bide horretan, 16 pertsona dispertsioak heldako 16 pertsona daudela, 16 hutsune, 16 familia, 16 etxetan daudela esaten dugu. Eta horien aitortza erreklamatzen dugu. Eta hau, eta delitua, hori egitea ez da delitua. Naiz eta batzuk kriminalizatu nahian dabiltzen. Euskal preso politikoen inguruan dagoen elkartasun keinu edozein keinu kriminalizatu nahian dabiltza. Hor ere bai sartu gaituzte senideok. Hor ere bai sartu dute etxerat. Eta hori ez da delitu, hori esateare bai etorri gera. Eta horren aurrean, batzarro berkokatu beharrean aurkitu dugu gure burua ere bai. Tenean, eragile ezberdinen parte hartzea eta babesa jaso eta irudikatu dugu batzarronetan ere bai. Eragile zerrenda oso luzea daukagu. Guztiok babesten gaituzte, bai senideak eta bai etxeago. Badakitelako egiten dugun aztela delitua. Badakitelako sekulako injustizia pairatzen dugula eta horrekin amaitu behar dela. Eta etorrian esatea bari da, horrekin amaitzeko, guk ere bai senideok, lagunok aktibatu behar dugula, motore lan egin behar dugula. Guk, eragile guztioiei, alderdi politikoei, arduradun politikoei, esan behar dioguna da, guk daukagun elkartasun guzti hori eraginkorra bilakatu behar dugula, behingoz, sufrimenduarekin amaitu dadin, gure senide presoak etxean nahi ditugula, eta etxera ekarri arte lanean aritu behar dugula guztiok elkarrekin. Beraz, duintasunez, elkartasunez eta maitasunez lortuko dugu. Mi esker. Ahotsa.info.